lotxamin gainean, hirukote triste bat, holtza gainean. Zergatik, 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 eman gendun izena, hoixe da euren burutan, galdetzen dutena. Bat, beldurtuta erabat, beldurtuta erabat. Bi, guri zenbat inbiri, guri zenbat inbiri. hiru, motx gelditzen zaizkigu, motx gelditzen zaizkigu. Lau, egin dago hau, lapazurritarinak, motxailak lagun minak, alperrik dira gaur zuen zipristinak. Lapazurritarinak, motxailak lagun minak, alperrik dira gaur zuen zipristinak. Lapazurritarinak, motxailak lagun minak, alperrik dira gaur zuen zipristinak. Hau da konfiantza, gaurre seguru, ingo deu arrantza, Kaliako, aldapan bera, aldapan gora, dago zuentzat aldapan bera. Goaz gu behintzat, abituta kao, ezin dute gehiago, hanka bat bustitzerako taldia itxota dago. Itxasontzi baten, herri artekotik kanpora, tamazkite eta badakiten nora. Ez egin negar, ta bueltan segi, Oria ibaian bera igeri. Horrelako, atxon bat gazte ustian, 20 urtez gazte txian, bere garaitako bataliten artian, bueltaka, katxi artian galduta, gazte txartelik ez duta, baietz etxeratu egun argitxuta. Oiana, nundago, ja errin baino eteben gehiago, honekin akabo, gaztazati bat nahiago. Ilunbeko olatuek amasarra busti zuten, umexarra zen lehenago, arrotuta dabil aurten. Iatxozar gugazte berri, esperientzia pixka bat ekarri, leno maestra eta orain larri, obeuke mutrikun bertso eskola jarri. Gu gazte gina dela, zulen gomendian, makina talde hartu genitun mendian. Olatu bat sortu deu gaztetxerdian, Ospatuko deguna sagardotegian. como una ola, Ondo aiaiz potxola, como una ola, ileo zaigu alkola, como una ola, bai ez gero kontrola. como una ola. Hau da gure oxigeno bombona, zuengatik, zuentzat gatozona. Segirola. Hau bazuek, hau pamola. Azken arrasak emango dute, gaztetxe